Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer moduz zaudete, Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Alkainek Hondarribian daukan egoitzara etorri gera. Zertarako egunen batean edo hemendik gutxira sukaldea berritu beharko bazenute, gaur egun ematen diren diseinu berritzaileak eta modulo berritzaileak ikus ditzazuen. Espero dut gustoko izatea. Maiz, diseinatzaileengana gerturatzen geranean, gure nahiak eta beharrak zeintzuk diren oraindik ez dakigu. Eta noski, beraiek alduten guztia eta gehiago egiten dute, behar horiek asetzeko. Baina guk argi ez baldin badiegu esaten, beraiek estandarrera joko dute. Beraz, edozein sukalde berritzerako orduan garrantzitsua da hausnarketa on bat egitea, gaur egun daukazuen sukalde hori ikusi zeintzu diran soberan dituzuenak edo faltan botatzen dituzuenak, eta ideia guzti hori denekin gerturatuko gera diseinatzailearengana. Gaur egungo sukaldetan garrantzi handia ematen zaio kanpotik ikusten den horri. Hau da, barruk aldetikan funtzionalak izatea eta bakoitzaren nahi eta beharretara egokitzea, baina itxura aldetikan estetika oso simple eta garbi bati. Irudian ikusten dezuen moduan, sapairaino igotzen diren armairuak izango lirateke, oso linea gutxikin eta aukeran beti kolore berdinak edo antzekoak erabiliz. Zarata visual kontzeptua, zer izango litzateke? Gauza asko biztara ditugunean, begietara eroritzen zaizkigula bertan dauden koloreak, izkiak edo formak esan genezake. Kasu hauetan ikusten dezuen bezala, barrukaldean dago guztia integratua. Hemen adibidez, zer daukagu? Atea ireki eta despentsa. Bai, despentsan koloredun poto asko egon daitezke eta forma ugaridunak, baina barrukaldean geratzen danez, beste sukaldetan bezala, esan barra dago, ez da ezer ikusiko. Despentsaren inguruan bi kontutxo. Askotan, despentsak merketzeko balda finkoak jartzen dira. Badakizu ez gertatzen den, balda finkoak dauden momentuan eta horrelako sakonera daukaten moduloetan, ez da? Atzekaldean geratzen dena, badakizue ikusten ez denez eta urrutitxo geratzen zaigunez jasotzeko, ohikoan ez degula erabiltzen. Beraz, gomendioa, voluminosoak diren gauzak erabili ditzakegu edo jar ditzakegu bereziki goikaldetan, hau da, hemen azpikaldetikan errez ikusten direnak eta ondorioz beti jakingo dugunak non dauden, edota beste gomendio bat izan liteke aurrekaldean eta atzekaldean dagoena berdina izatea. Eta pixka bat gareziagoa baldin bada ere baldak erabiltzea, baino beti interesgarriagoa izango da eta funtzionalagoa despentsetan elementu ateragarri edo kaxoiak erabiltzea. Modu horretara atzekaldean dagoen guztia ikusi ahal izango dugu eta hartzeko ere errazagoa izango zaigu. Sukalde honetan gehien gustatzen zaidan moduloa, beraie deitzen dioten gosaritxokoa edo izango litzateke, hementxe daukazuen hau, marabila hau, ikusten duzue atea ireki eta argiak ere piztutzen zaizkiona, eta garrantzitsuena. Barrukaldean entxufeak ditu. Hau da, diseinu hon bat egin baldin bada, eraontako moduloetan entxufeak jartzen dituzte, bertan jarri daiteke, kafetera, tostadora jarri daiteke, edota beste kasuren batean agian gosariak ez baldin badira zuentzako garrantzitsuak eta bai berriz sukaldean erabiltzen dituzuen janari robota sartu daiteke bertan, azken finean hemen berdurak eta jakiak garbitu edo prestatu ditzakezue eta zuzenean bertan sartuz. Horretaz gain, hemen goikaldean apaltxoak dituzte, beti ere eskura edukitzeko sukaldean behar dituzuten elementu ezberdinak, kaxoiak ere azpikaldean dituzte, eta oso garrantzitsua, naizta sukalde hontan ezin den guztiz ireki pareta daukagulako, bisagren irekiera, guztiz ireki daitekelako ate hau eta modu horretara azkenean sukaldearen zati bat bezala izango litzateke goizetan demagun, baina gero behin bukatzen degula, itxi eta bueltan desagertu egiten da guztia, magia. Gozaltzeko txokoa edo bestelako gailuak bertan sartzeko modulo bat daukagun momentutikan aurrera, lortzen dugu gauzetako bat, eta nire ustez oso garrantzitsua dena, sukalde gaina ez gailuz eta trastoz betea edukitzea. Hemen ikusten dezuen bezala. Barruan gordetak geratzen balin badira, sukalde gaina txukun eta garbi geratzen da. Askoz errazagoa izaten dela gerora edozein gauza garbitzeko. Hala eta guztiz ere, hor bukaeran ikusten dezuten apalategi hori daukagu, maiz, ruptura visuala edo deitzen dana egiteko erabiltzen dutenak, eta kasu batzuetan horiek funtzionalak izan daitezke edota dekoratiboak, edo bien arteko nahasketa bat. Hau da, bertan elementu dekoratiboak soilik jarri ditzakegu, edo agian erabilgarriak zaizkigun bestelako elementuak gure egunerorako.